Kaixo, nerea naiz, gaurkoan lurretik unibertsora bidaia luze bat egingo dugu gure inguruan dagoena hobeto ezagutzeko. Espazioan alik eta gehien aldenduko gara, gero, berriz ere lurrera bueltatzeko eta planisferio, planisferio izeneko tresnau hobeto ezagutzeko. Planisferio batek adieraziko diguna da urteko edozein egunetan eta gaueko edozein ordutan zeruak zeitzura ukiko duen ze objektu ikusi daitezken eta zein izar dauden zeruan momentu horretan. Izarrek konstelazio izeneko irudi hauek osatzen dituzte. Hainbat konstelazio ikusi ditzazkegu, ba udazkeneko gau batean. Adibidez, hartz nagusia eta txikia, osoikoak zeruan, zodiakoko zeinuak ezartzen dituzten konstelazioak, akuario, piscis, aries, edo geminis, kastor eta polux bikiekin, eta baita ere adieraziko digu, ba, objektu berezien presentzia. Adibidez, Andromeda konstelazioan, M hogeita maika izeneko galaxia bat ikus daiteke. Baita ere ditugu, pleiadeak izeneko izar multzoa, edo Orion konstelazioan M berrogeitabi izeneko nebulosa bat, gase, koloretako gasez osaturiko dei bat. Guzti hau eta askoz gehiago hemen Eureka Zientzia Museoan, daizter arte.